honetako kultur ekitaldira. Lehenik eta behin, udan izenean eskerra eman nahi dizkizuegu, gaurko ekitaldia antolatzen lagundu diguzuen guztiei. Festinartin, amarniak altratetako bezkarilei, urtekariko idazlei, aurtengo mugarriaren osaketan parte hartu zutenei, Xenistebanetako kartel lehiaketako parte hartzaileei, aurtengo erakusketa antolatu zutenei, herriko menduei, eta orokorri, herriko kultur mugimenduan zuzenin edota ziarka implikatuta zosten guztiei. Mila esker denai. Ekitaldi honei hasiera emateko ezinbesteko egiten zaigu Iñaki Arbela interbentzia. Iñaki, gizon handia, talde gizona, jakindurez betia. Bate bino gehiago entzun izan jogu Iñaki bi handeko entziklopedia gizona zela. Behalkandurako potxikun, bi edo hiru poligrafo, beti idazteko prest, beti galdetzeko edota erantzuteko prest. Kulturgintzan, herrigintzan, udalgintzan, herriko ondarin, saltza askotan aitua. Udaran izenin, gure eskeri berunak bidali nahi dizkizugu intzun guztiarengatik. Zozen tokia zozela, musu goxo bat Iñaki. Behin, aipamen hauinik, urtero legez, Jesus Leonek herriko alkateain hitza emango jogu. Aurra, Jesus! Arratsaldeon, ongi etorri guztioi, mordo bat burua gainea, Xenistebanako atari politiko nauten ere. Pasatu dugu beste urte bat, eta berriro Xenistebanako atariko ekitaldiren gaude. Uste bete honetan, herrian gauza asko pasa dira. Denak aipatzea mereziko duteke, baina kultur arloak nabarmenduko ditut, aipamen batzuk egingo ditut. Bersolaritzan, Gipuzkoako herriarteko txapelketan bi talde osatu dira Oiartzunen, Lexoti eta Martxelina. Baita ere, Oiartzuko ordezkari bat izan dugu Euskal Herriko eskolasteko txapelketan. Jokin Iraskozta gaztia, gure promesa, izango dena. Musikarloan, Maier Zabalegi eta Iñaki Zabaletak diskoak atera dituzte. Dantza berriz, nola ez. Izar Etxeberria soinuntzar txapeldun izan da. Berriz ere. Eta antza denez, izango dugu segida. Izan hoteletxeak ere, denbora handi politia egin baitu. Mairuparantzan inguruan, zutar egidezmoa ere bukatu dugu, Antxor Mendizabal eta udalaren azpian. Baina, agian, azken urte honetan, herrian izan da gertakari garrantzitsuenetako bat, martxoan hemeretzian izan genuen, erabakitzut eskubiria aldarrikatuz herri galdeketa izan baitzeko. Horregatik, eskerrak eman, galdeketan parte hartu zuten guztiei, eta gure esku dago taldeko kide guztiei ere, eskerrik asko eta zorionak. Gonbidatu egin dugu behar gurekin dantza egitea soka dantzak, guztu hartu dutela, ez eta dantza, eta izaten duen kompromiso bat. Badak, egun bizkara. Urtero bezala, ekitaldi honen protagonista batzuk izaten ditu, Oiartzun urtekarriak protagonistak, kartel lehiaketako segituak, mugarrien egileak eta erakusketaren aurten badaukagu. Bereziki, zoriondu nahi ditut, eta merezi dutela esan. Aitortza hau, gaur gomenduko ditugun, Kakin Txiki, Berua Bezirik, Alaiz Bergaretxe eta Txomin Berurena. Txomin berandu xamar, baina omenaldia iritsi da, eta espero dut, fuera de kontrol, esaten bezala, ez iritsi izan dira omenaldi honekin. Bueno,
Besteik gabe, bihar hasten dira San Estebanak, San Estebanako egiturako programa zabala badakagu, seguro topatzen dugula gure gustoko ekintzak egun hauetan. Eskerrak eman nahi diot, festa batzordean parte hartu duten persona guztiei, eragile guztiei, zeren haiei esker hauten ere izango dugu aukera San Esteban eder batutaz gozatzeko. Eta hilabetetako lan izaten da. Besarkada bat goda ez. San Estebana hauetaz gozatzek izango ez duten herritar guztiei. Bai gaixo daudenak, herritik kanpo daudenak, eta baita ere gure presoei ere besarkada bat, eta goguan edukuko ditugula esaten dugu. Gehiago luzatu gabe, San Estebana edo berrik aurten ere bi aukera izango ditugu. Ondo pasa edo ondo pasa. Eta eraso sexistik gabeko San Esteban batzuk izaten diren, eta hori kontutan hartu, beran ardura dela. Gora gehiatzen, eta gora San Esteban. Aurten urtekaiak 47 urte betetu. Aixa esaten da, 47 urte. Oihartzun, 2017 urtekaiak, aurrekoetan bezalaxe, azken urtetan haranean burutu den dinamika guztiak jaso du. Oihartzun historiako mesedetan. Aurtengo edizioak 72 lan bildu ditu. Guztira, 31 kolaboratzaile. Aurten gainera, lehenengo aldiz, emakume kolaboratzaile gehiago izan dira gizonezkoak mino. Ekintza kulturalak, kirolak, herri eragileak, irakaskuntza jaso eta bildu egin dira. Esate baterako, aurtengoan, elkarrizketa nagusiaren lekua Xixili Mitxelena Arsuagak bete du. Makina bat kontu adierazi ditu guztion jakingarri. Seme-alabin atalin berriz 14 lagun elkarrizkatu dira. 8 emakumezko eta 6 gizonezko. Bestiak beste, liderei bat, pelutxikiko maixuz tamaino lider bentzu. Edurne agireza bada. Edurne agireza bada, Xabier Zapiran, Periko Sanroman, Andoni Ugaldez, Jose Mari Etxabe, eta bar. Historiatalean berriz, 16 lan jaso dira, zein baino zein interesgarriagoak. Esate baterako, Peluko Feloagatarrak, Oihartzungo lehenengo hidalgoak, Xixaren Zalakain arategia, Iturri bere elkarteak 50. urteurrena, bestalde, Oihartzun hainbat herritarrek ere bere ekarpena egin dute gai ezberdinen inguruan idatzi dutelarik. Ikus dezakegunez, aurtengoa de urtekari madura dugu, Oihartzungo kulturgintza bezala xekua. Gure herria bizidedon seinale. Udaran aldetik, hortan jarraizazuten animatzen zaituztegu. Gure hizkuntzan, euskeraz, idatzita daun altxorronek gure herriko mugimenduan eta kulturan transmisio bide izaten jarrai dezan. Aurten, Mugarriren 24. aldia kaleratu da. Urtero, utzik egin gabe, gure herriko ondarearen gaiak landu eta argitaratzen dira. Oraingoan, Zuberri Martelo eta Jon Mendizabal izan dira aipatutokoaren egileak. Eta bertan, artikutzako trenaren inguruan indako lan aditzen da. Garai batian, gaur egungo Oihartzurrak bizautzen dugun artikutzako parajian, urrotxa eta txorien kantuak ginen zuten zen. Izanek, bertatik, artikutzako trena hasten zen. Egun, natura paraisutzat jotzen dugun hori, industria jardueraz beteriko gunia zen. Horren dire, horren aztarnak ikusi daitezke, karrikatik artikutzako bitartean ibili dira. Horren inguruan mintzatzeko, gaur gure artean dauden Jon Mendizabal eta Zuberri Martelori hitza emango dugu. Arratsalde denei, eta liburu hasten den bezala eskerrak ematen hasi nahi dugu, hien izenik, goenean egitzen gaudure bai. Eta eskerrak eman udaletxe eta udaletxeko guztiei, liburu hau, entzengo 24. liburu hau, artikutzako trenan gaiak betetzen guztiagatikan. Eta ez dakit 5 minututan aipatzeko gai bezala edo esan,
Gure helburu handina zela, jendiai, oihartzuarrei eta inguruko guztiei, pixkat erakustia gure ondarien nola garatu den, eta ze gertu dakagun. Eta, pixka bat asmoa izan du da nola, pixka transmititzia nola artikutza ondo zonden bezala. Gaur egun oso pareja idealizatua bezala dakagun, baina hain dela egun urte gutxi jore oso leku potente industrializatu bat zen. Eta, gure helburu nagusina izango da pixka bat hori jendiai ekartzea. Eta, behar betiren hoxe zatiak. Azkar, postuletik. Normalki horako lehengu bat iken danean, izaten da Euskal Madridua. Euskal eta ikerketa lana dagoenean, eta batzui bakarrik interesatzen zen. Kasu honetan trenaren gaia da, eta nik uste trenak gehiago gutxiko eta interesatzen zen. Bat ez ere tren txiki. Eta, horregatik guk nolabait ere beste askoren laguntzarekin, hori buru dago, plazaratzeko orduan, nahi genuen baita ere pixka bat izan zedila erresa irakurtzen eta erakartzen. Horregatik zenbait gauza sartu ditugu, alde batetik, marrazkia daude, Jokin Mitxelenaren marrazkia. Eta, marrazki hauek, noski ez dira hartu dira dokumentu bezala. Ia, pixka bat, gerturatze bat, nola izango zen artikutzako trena nire garratian. Pentsatzen dugu, gaur egunean, hola izango zen. Horregatik zenbait marrazki dauzkazute, nun eta, adibidez, Eramako partian, edo Iandizeko tunerian, edo Gogorreiko planduan, nola izango zen trenaren martxan. Aldeotetik marrazkiak izan. Bez aldeotetik argazki asko, eta gero, amaiera aldian, daukatute, bazpare, igual batemate zakondu ezen. Zera, atzekaldian daude fitxa batzuk. Fitxa hauek dira, Santiagoko bidea ikute batzuk, guk egin dezakegu artikutzako bidea. Orduan, zatikatu da daude, familia jakuteko, goizeko martxan bidea normalki, eta, hemen dauzkazute ondo deskribatu da, zertarago, zatika, rekordi guztia egin izateko egin bidez. Eta azkenik, esan behar dugu, nolabait ere, aurten, proba egin dugula, artikutzako trenaren eguna martxan jarraiko. Artikutzako trenaren eguna izango da urriaren 6-ean, eta, barkatu, 8-ean, 6-ean ingo du aurkezpena, eta orduan, zer ingo dugu, antzi artikatako gara eskasean. Eta izango da, bidatu bat, nire eta ikusiko ditugun zenbait trenaren arrasto, eta Zaldineko pilota soroan boteluzeko partido bat. Eta azkenian eskasen baita ere erakusketatxo bat ingo da trenaren inguruan. Gero busak edo autobusak egongo dira gesteko. Hori da gure asmua, pixka bat, zertarako, ez pentsatzeko gauz horiek pasaziala eta ez dutela zer ikusirik gurekin. Azken finean, mendira juten genean hantxe ikuste ditugu eta ez dakigu zer dian, arrasto horiek. Hori jakiteko bideratu dugu historia dut. Eta jazta. Mila esker Antxon eta Zuberri. Jarraian, urtero bezala, aurtengo Senistebanetako karteleiaketako irabazleei sariak banatuko dizkilegu. Saria banatzeko hurbildu daitezela, mesedez agurtzen elekuena eta Iñaki Pikabea gure zinegotziak. Aksesitatik hasiko da. Lehenbiziko aksesita, Silvia Morate Guerrero. Silviak ezin izan du etorri eta bere ordez, bere semia Alexek jasoko du saria. Bigarrena berriz, Angel Blanco Egosko Zabal. Kasu hontan de, Angelek izen izan dut horri, beraz, saria beste momentu batin emango jogu. Jarraian, Euntxe Sormen espazioan urtebeteko matrikula lortu dutena sarituko ditugu. Saria emateko etor dadila mesedez Idoia Beratarbide, eta saria hauen irabazleak honakoek izan dira. Ander Irazoki Irigoyen eta Josu Zabala Musika.
Songi, bai, jarri. Dakizuten modun, urtero Oiartzuar onenan saria da izaten dugu. Aurten, sari honek bigarren sariakin bat indu. Hain zuzen ere, bigarren saria irabaziduna Oiartzuarra delako. Sariununa ondoren hau da. Honintza etxe beste liraz. Azkenik, 2017ko Senistebanetako kartel irabazlia dugu Eneko Salaberria Gontzalez. Mila esker eta zorionak saridun guztiei, eta noski lehiaketa hontan parte hartu zuten guztiei ere. Eskerrik asko. Ekitaldiakin jarraituz, udalak omentzen txun herritarren garaia iritsi da. Hasteko eta behin, hainbeste urtian, be ilusio eta be on guztiakin sokadantzan akusten atu den, Alaiz Bergaretxe dantza irakasleai aipamena inai jogu. Deneko ikaslik izan dutu. Finak, baldarrak eta arron baldarrak. Aurrera, Alaiz. Aurrera, Alaiz. Ongi etorri, Alaiz. Alaiz, badi urte mordoska, Oiartzun udaleko elkatiai eta zinegotziei sokadantzarakusten aleginak ite dituzula. Ustai hasieran beti hor, umore honez eta pazientzia handiz, saiatu za gudenak harin dantzan jartzen. Bueno, saiatu eta lortu. Ez zulan makala egin. Hoi dela eta, gure eskerri beruenak emana dizkizuegu. Eta horregarria emateko hurbildu daia mesedez, eneritz gure zinegotzia. Norbaitek esan dit ez luzatzeko, askotan gehiegi enrollatzen azelako. Eta ez zingo dut luzatu ze ikusten zen ala no zen. A ber, aztu, alaxe. Bueno, ez dut, tonta xamarra jartzen hasi. Ez dut aztu nahi eta nahi dut aprobetxatu zenbatei eskerrak emateko. Ordenak ez du importa. Bale, minio, nahi dut eskerrak eman lehenbizi itxekuai, atia eta amai. Bere garaian, 5 urten itula, goetxean kultura asko bizitu izan du da, eta anaia bertxotan apuntatu zuten tan idantzan, eta gaur arte. Orduan eskerrak atia eta amai. Eskerrak nire senarrai baitare, aguantatzeagatikan. Ze ordu asko kentzen ju azkenin, ez honek bakarra minio, ibilina zen munduak ordu asko kentzen ju. Eta azkeneko 3 urte hoitan, 2 seme alaba zoragarri batxugu, eta aikeztia konturatzen minio, aikentzadre ordu batzuk kentzen ju. Orduan, eirei denai eskerrak. Itxeko guztiai. Eskerrak bidiontan, lagundu nauten txisturari, denai, eta biriontan lagundu nauten dantzai guztiai, banaka, denai. Eta txisturaia ere bai, banaka, denai. Eta baita ere eskertu nahi dut, 84an hasi, eta nire irakasle izan duzen Maixabel Oroz, eskerrak behai, dakitena,
eta saiatzen azera gusten, oan dakizuten nahi. Orduan, nire alegin guztiak borondatez diten txut, ilusioa handiakin esan zuten bezala, gogoakin, gorputzak, familiak eta denboak ustenan bitartin ala jarraituko dut, ala nahi bazute behintzat. Eta... Uixe, eskerrik asko. Eta aztu gabe, oire bai, 84an hasi, eta gaur arte, hor plazan, banaka dantzatzen zuten, zinegotzi guztiai. Badakit denak ez zutela errexiken, badakit. Beste batzuk aixo aitzen zazte. Bino, bueno, nik nahi nukena bintzat nire laguntza eskaini, nik alduten neurrian laguntzen saiatzenaz, eta zerbaitetako balio balin badu, segiko dutitzen. Eskerrik asko denai, gora esan izte banak, eta ongi pasadenak. Eskerrik asko Alaitz, segi hortan, udala honek zure berra dakata. Nafarroa, arragoa, argiaren pausaleku, haizearen ibiltoki zabal esirik gabea. Nafarroa, arragoa, sua eta ura. Koendara urratu baten oihartzun oiukatua. Amets bat baino gehiago, ez oparotasun osoa. Nahiaren eta zinaren burrukatoki ekaitzez betea. Nafarroa, zuhur eta eroa. Lurrik maitatuena, hormarik gabe utzitako etxea. Izane, jakin nahidunak badaki, gure arbaso izan zienaik sortu zutela Nafarroako estatu independentia. Europan izautua eta errespetatua izango zena. Zoritxarrez, auzoherrien imperio gosiak eta erlijio ikuspegi bakar bat ezartzeko setakeiak kalte konpongaitza eragin zion Nafar guztion estatuai. Oihartzunen horren lekuko Beloaga gaztelua dugu. 2010etik Beloaga bizirik kultur elkarteko kidezaztenak auzolanin gazteluan ondarra konsolidatzen eta mantentzen haitu zazte. Lan arkeologikoekin batea, gazteluakin lotura ekiditzaketen dokumentu eta aipamen historiko ikertu dituzue. Gaurkun, gure artien hemen dugu Beloaga bizirik kultur taldeko kidea den Jose Mari Iturriotz. Aurrea. Jose Mari, ez zute bate lan xamurrain. Hoi dela eta udalak eskerronak eman nahi dizkizute, intzuten lan guztiagatik. Guztien artean, bota zizkiguten arrizko zein gure izatien hormak eraikiko ditugu. Eskerrik asko. Horregarri emateko, hurbildu dadila mesedez Domi Azpiro gure zinegotzia. Aurrea, Domi. Bueno, arratsaldeon. Nire lasaiago batenaz Angoian lanian hemen bino, Baina, bueno, egia esan, poza ematen du ikustiak estimatzen dela iten agian lana. Eta
izane, badia urte batzuk ja, hango pareta zarra konsolidatzen edo konpontzen nahi gehala. Baina lan horiek aurten bukatuta, espero dugu, datorren urtean, dorreko plataforma, eskailerak eta berden guztia jartzea, bertara alden eta jende gehiena hurbiltzeko. Halare, poza handiagoa ematen du, kasik, jakitiak gaur egun gero eta jende gehiago daula, Oiartzungo gaztelua ezagutzen duna. Izane, oain dela urte batzuk, oso jende gutxi zekilen hori, eta guk noski ez dara. Baina enteratu ginenean, eta hango bazterra garbitzen ibili ginenean, sasilera hartan, entzun berra izan genuen bine gehiotan, kalian ola, darra jonaian edo. Iturrioz, arkalen ez daula gazteluik, eta olakoak. Baina gaur egun badakigu, batek baino gehiagok osorik altza nahiko lukela. Eta politia izango litzake. Baina hori ia ezinezkoa denez, aleginak intzugu arresi guztiak nabarmen usteko. Horrela, bertara joaten den jendia, eta batez ere kanpotarrak jakingo dute, beste gauzan artean, Oiartzungo gaztelua, Kastilak Nafarroari konkistatu zion gazteluetoko bat dela. Eta 1500 zenbaitetan botarazi bazuten ere, ikusiko dute neurri handi batean bertan jarraitzen dula. Garai batean, estatu independente bat izan gilera erakutsiz. Eta hoize da behintzat gure helburuetako bat. Alegia, gure historia zabaltzea. Eskerrik asko, bertan lanian nahitu eta aitzen gehan guztion parterik gara. Egitaldi jakin jarraitzeko, Navarraldekoek intako bideun zati bat proiektatuko dugu. Gure historia galtzen badugu, gure ADN galtzen dugu, eta ez dakigu nortzuk garen, ez da nora jo behar dugun. Beraz, ez da bakarrik eraikin bat, ez da bakarrik ondarea, da gure kulturaren parte handi bat. Toki batek bakarrik hartzen du gure historia guztia, eta Beloagaren kasua hori da. Arkaleko haitzetan eraikia, Oiartzunen, Beloagako gaztelua ezezaguna zen herritarrentzat orain dela urte gutxi batzuk arte. Inguruko historialari eta laguntzaile talde bat izan zen eraikina ahanzturatik berreskuratu zuena. Gaztelua estaltzen zuten sastraka kenduz eta berreraikuntza proiektu bat abian jarriz. Agerian gelditu dena, Erdi Aroko gaztelu bat baino askoz ere gehiago da. Gure historiaren kontakizuna da, Nafarroa independentearena. 1200ko konkistaren arrastoak dira, baita erromesen urratsenak, karlistaldietako liskarrenak edota frankismoko esklaboenak ere. Etorri nintzen ni ikustea pixka bat nola zegoen, eta egia esan, beste motorrea dino jo nintzen, ez zelako deus ere ikusten hemen. Zegoen dena sasiz eta otiaz eta dena jana, eta azkenian bueltan ikusen dituen, dorreko artean on zegoen, baina justu, untzak eta larrak eta pixka bat baztertuz. Jendea harrituta dago, aurkitu den materialarekin, material kopuruarekin. Erdi Aroko 32 uste dira agertu ziren txanponak.
Esan bezala, eraikin txikia zen, militar gutxi batzuk defendatuko zuten, dorre batzun, inguru arresitu bat, alji bat izango zuen, oraindik ez da topatu, baina gaztelu guztiak dakate. Eta, bikozun gaztelu guztiak dakatena, ez? Gezileioak, saeterak, atea goran, erreza da imaginatzea seitxure izan zezakeen. Hogeigarren mendean ere, frankismoaren esklabuek bertan eraikitako defentsa lerroak lekuaren balio estrategikoa azpimarratzen du. Tenemos calculado entre los diferentes batallones que estuvieron trabajando en la zona de Oarsoaldea y en Oiartzun unos 12.500 detenidos, o sea, que estaban purgando sus penas, ¿no? En los batallones de trabajadores. Estaban en unas condiciones penosas, o sea, al principio no tenían ni barracones, dormían debajo de las rocas y luego la alimentación es que no había alimentación. Estaban en una situación, o sea, de hambre. Beloagak historiako garai nahasi eta erabakigarrietara eramaten gaitu. Bere paisaia ederraren eskutik, antzinatik bertan bizi izan den herriaren bidean murgiltzen gaitu, ibilbide ikusgarri batean barrena. Mila esker Navarraldekoei egiten ari zareten dokumentalangatikan eta jakintza zute abendualdian bideoaren aurkezpen ofiziala izango dugula. Hemendik gonbidatzen zaituztegu aurkezpen hontara. Bere garaian prentsaren bidez eta luzatuko dizuegu komitea. Historia beti irabazli kontatu dutela esan ohi da, eta galtzaileai isilik geratzia eta menikia minon ez omentzaile geratzen. Galtzaileek beti galtzaile, baita liburutan ere. 36ko gerration ondoren ere, 70 urtez minon gehiagotan isilpen egotea kondenatu eta memoria kolektiboa desagertu nahi izan dute. Isiltasuna lurpetik atera eta gerra garaian, frankismoan biktima guztiantzako justizia aldarrikatzeko eta gaur egun oraindik desagertuak dozten guztiak errekonozituz, gure herriko katxintxiki elkartik iniko lana eskertu nahi du gaurkunde Oiartzungo udalak. Horretarako gerturatu dadila gure artean dugun katxintxikiko taldeko kidea den Jose Michelena. Horrea. Eldudin belaunaldiek ere, benetan zer gertatu zen jakitea, ezinbestekoa eta funtsezkoa da, herri honek aurrera indezan. Eskerrik asko intzuten lan guztiarengatik eta segi hortan. Oroitzen duen herri bat, inoiz ez baita hilko. Oregarria emateko hurbildu dadila Enekoitz Markos zinegotzia. Bueno, katintxiki bai. Esan, sortu zala ondela 10 bat urte, gehienak Oiartzurrak gala. Goratu baita ere taldekoa zela Iñaki Arbelaiz, ondela gutxi utzi digunak. Eta, badakizute, gutxi gora bera zelan egin jogun nuan arte, liburu bat egin genuen, bideo bate bai, geho trabajadorin historia bire bai, panel batzu jarri ditugu.
Eta, bueno, iragorriko kanposantuen asuntuara jakingo zute, nola ezurrak aurkitu ganitun. Eta, bueno, pizkanaka hor gabiz, ez? Oso gustora gaude, nik uste dut herriare gustora dagola, eta gure asmoa da, hortan seitzia. Proiektu txiki batzu baitugu, eta hortan seitugu dugu. Eta eskerrak eman, Oiartzun udalai, roimena honengatik, eta zueire bai. Mila esker. Atal honekin bukatzeko, azkeneko menduari tartetxo egingo jogu. Hain zuzen ere, Txomin Perurena txirrindulari oiari. Aurrera, Txomin! Txomin, badia urte batzuk bizikletatik jaitsi zinela. 11 kilometro inak izango za. Eta euskalozen bat txoko jitu juzun, unbeste matxe izan duzun bizikletan gainean. Ibilbide parua, postasuna, sufrimendua, launak, sariak, amakinak kontu. Udalaren izenin eskerrak emana dizkizugu, begarain, zutzako enpreziatuak izanin sariak, udalaren esku utzi zenitulako. Eskerrik asko, Txomin. Orogarria emateko, gerturatu daila Jesuiz Leonet herriko alkatia. Bestalde, bere ibilbide luze hortan lagun izan duen bere bikotikia den Marielba, laurtango izenin Bibian Arbelaizek lore sorta bat emango dio. Txomin, torri honen. Txominen ibilbideen errepasua itxeko, hemen dugu gure hartin, Arritxu Iribar Kirol Kazetaia. Aurre, Arritxu! Aurrena, barkamena eskatu behar dizuez, zuen altxorretako bat zuen izkera da, eta nik kostakoa naiz eta ez dut Oiartzungo euskera goxo eta aberatxori egingo, baina horretarako Txomin dut hemen ondoan. Ze Txomin bai, beti, naiz eta batzuek esan ohi duten Astigarragako bentetako semea zela, Txominek beti esan du. Ni Oiartzuarra naiz, eta Altzibarkoa gainera. Nik Oiartzuarrak asko miresten ditut, zergatik? Txirrindularitza miresten dudalako, eta herri honek, zorionez, txirrindulari asko eta onak gainera eman ditu, eta ematen ari da. Hor ikusten ditut, Ekin Arribasen familikoak ere, momentu honetan, bortxe, kadete mailan estatuan, punta-puntan dabilen neskatu. Horrek esan nahi du, atzetik zerbait izan dela herri honetan, Miguel Mari Lasare hortxe, atean dago, zerbait izan da hor atzean, eta horietako handi bat, eta ez gainera Oiartzunen bakarrik eta Gipuzkoan, Euskal Herrian eta Espainiar estatu osoan ere, gure honenetako eta gure idoloetako bat Txomin Perurena izan da. Garaikurrak, 148, berak esaten du ez, pare bat gutxiago, ez diozkio guk enduko, guk behintzatez, denak ez ditugu aipatuko.
Eta horiek, garaikur horiezaz aparte, pentsatuko duzu ez dugu disimulatuko, baina adinean biok ere aurrera joanak gara, omenaldi asko jaso ditu, beraz, daude plakak, bestelako trofeok eta horrelakoak. Pentsa etxe batean hori edanak han izatea zer den, zer nolako lana den, hautsa bildu besterik ez dute egiten. Eta hori altxor bada, eta pena da hori galtzea. Horregatik, Txominek hankaz, aparte burua ere askotan mugitu izan du, eta Oiartzungo herriari oparitu nahi izan zion. Eta gaur hortik dator omenaldi hau. Oiartzunarrok lan desentekoa duzue, Lartaungoek hartu dute pixka bat lekuko hori, ze asko da, trofeo asko da. Txomin, ni hemen aritzea baino, seguru zuintzutea gustagoko izango dutela. Nundako nire diskurtsoa. Nerean ez dut jarraitzen, beraz. Txomin, zu Altzibarren zure gurasek taberna zuten, eta beti entzun izan dizut, taberna izatean, naiz eta etxean bizikletarik ez izan... Gezki, hasi gara, Altzibarren zuen taberni. Altzibarren zen taberna, baina guria ez, betas. Baina, zure bizikleta nondik? Ziloren jaio, Altzibarren, eta hoi azurra, beti. Eta lehenengo bizikleta? Lehenengo bizikleta, Altzibarreko tabernetan jote zanean jendea, egiten dugun, basorri hartzen nahi, bitartean, bizikleta hartu, kuadroan tartetik hankaz hartu, eta gero eskapatu ez da. Baina lehenengo bizikleta izan denun, astearreko bentetan. Bizikleta misto bat entzuna dizut? Ura zen, familie guztientzako, ibiltze ginean, errenteia bat astearrera baita ere, oiazuen gutxiago, aleia denda eta taola, eta enkarrutako bizikleta izan den mista hori, arrebantzako eta gaiatzako. Kanbiorik ez zuen izango? Ez, kanbiorik ez zuen izango. Eta bizikleta horrekin joan zinen Nuarbera karrerara? Ez, hori ja izan duzan karreteko bizikleta, lehenengoa, matxainen tailerrean sortutakoa. Eta, lehenengo karrera, nik ez dut aurrenekoa bezala askotan ez dut nahi izate, baina lehenengo izan duzan, Altzibarra etorri ginen, karrera bat ikustea. Eta, karrera ikusteko armoan etorri ginen, eta lagunak antziaten, atera nahi, eta, azkenean, atera jarri nintzanan, tropelian ateratzeko, eta hasi bino lehenago eman zian atzetik kanbiluan batek. Eta jain nuen, nazpatia bukatu eruen azkena, eta antzegon Julita Etxeberria, Lore Txortaekin, eta, ura, ofiziala bezala, Nuarbea, baino, lehenengoa Altzibarkoa. Altzibarren garaiaten karrera egite zen. Juvenil, afizionatuak, pasatzen dituen, 73an, profesionaletara? 76. 75 egin dituen, Espainiko txapelketa herrien aurra, Jose Manuel Lazarekin eta Errandonekin, baina atea zituen lizentzia independiente bezala karrera bateko, gure ez da ikutatzen. 76an, lehenengo urtea, 75an izan duzian munduko txapelketak afizionatu bezala, Oiartzunarra Jose Manuelek zilarra aterazun, eta nik beharekin baita ere, taldekoakin aterazun, zilarrezko domina. 79 arte, hor ibili zinen profesionaletan, gero zuzendari. Ibilbide horretan, garaikur, pentsatuko duzu, zenbat garaikur jaso dituen, markak ere baditu. Espainiako itzulia, ez zuen inoiz irabazi, baina irabazi gabekoen artean, Txomin da, mailotoria, egun gehienetan eraman duen txirrindularia. 31 egun? Ez dakit, uste, bost alditan, hori jantzia edizio bostu itzuli guelta diferentian, baina ez dakatu. 76an pentsa profesionaletara pasa, eta lehenengo urtean Espainiako itzulia. Hori gaur egun pentsa ezina da. Zuen garaian bai. Lehenengo urtean Espainiako guelta eta Frantziako turra. Lehenengo urtean? Lehenengo urtean. Eta etapa garaipena?
66an irabazi zuen etapa bat, eta 78an, 12 urte beranduago, irabazi zuen etapa. Rekorra zen. Norka utxiko... Polita hau izango zen, azkeneko urtean irabaztean, azkeneko urtean edien ibiltzen, ez da arrastakaren. Txominen marka hori, 12 urteko epean, bueltan etapak irabazitakoa... Alejandro Valverdek. Horrek berdin duzuen marka eta utxi, gero. Asko miresten dugu eta maite dugu, baina hori ez digu inoiz barkatuko Alejandro Valverdek. Turrean, 74ko turra, buelta ipatzen ari garenez, Tamamesei ezin zitzaion kronoaren kontra pixka bat heldu edo disimulo pixka batekin edo... Nik beti esaten dut, mentalizatu da negoen, bosgarrena egiteko ere, hortzegon Miguel Mari, hortzegon Tamames, hortzegon Okaina, hortzegon beste gehiago baziran, eta alde batetik zoritxarret gelditu izan bigarren 14 segundura. Eta hori ez diaztutzen. Jakina, hori ez da azten. Turra, esan du berak, eta turrean beti aipatzen da. 74an, mendiko saikapenean, garaile Txomin Perurena. Baina zu noiz izan zara eskalatzailea? Eskalatzailea ez, baina igoratxoa da, eta biziketa Ibarresa, eta horakotan mendiko sari irabazi izan duet. Lehenengo urtean mendiko saria gelditu nintzen, uste, 3 puntura, eta baita ere, tarteko helmu disputatu nituen, eta irabazi egin nituen, orduan, igoztaile petu ez, baina pixka defenditu, eta igoera txikietan puntuak hartu. Gaurko egunean ez ditzake posible izango, zergatikan laugarrengo mailak dena dakiten bezala, laugarrengo mailak iabezi ditugun asko, eta orduan ez dakit 3 puntu zemazien, gaurko egunean bakarra, eta orduan hori intzuten, eskarmentatu egintzen, ez da? Honek, indiko sari irabaztia ez teke konbeni, orduan aldatu egintzuten, ez da? Ikuste duzu, meritoa bere burua ikentzen. Munduko txapelketak ere, bai, 5. egina? Bai, parte hartu nuen, Morroska, eta bat San Cristobal, Venezuela, 5. Aizu, Txomi, txirrindulari bezala, Oiartzundik erten da urrutien lehenengo aldiz, nora joan zinen? Lehenengo aldiz, juvenila bezala, eta sekula aztuko, izan duzan eskudo egoera Kantabrian, eta, jomia Jaime Ugarte eta bar, Fontaneda, Puente de Viesgo, eta handikan izteran antzan, eta, bezpeatik ibileginan, pelikulo bat ikusten duguen, Coloso de Rodas, izanekoa, eta, gero, beste tailar batea jongilean, eta erik adetu nio, eskatula, erdi basetetara zerakoa, bihar zen egirabaziko gauta, bihar, holakoa, Jose Antonio Pontón, zerrenda behitu nuen zen numero zuen, zenbakia, eta eskudo behian hasieran bere gurpila jarri izan, eta beraz izan, betikan goraino, eta 200 metroz falta zirela utzi ziren, erasoik eta jogare. Bigarren egin nuen, eta gure izan zen, ikaragarriak. Zuk ikusmen hona izan, disimulakin galdetu. Txomin, imaginatzen duzuen bezala, garaikurrak eta hemen jarriko dira ikusgai, gaur ezin da, horrelako jendetzarekin, pentsatxo minen trofeoak eta garaikurrak eta hemen egon balira, hemen ikusiko dituztenak, nahi dituztenak ikusgai izango dituzte igandea bitartean, hemen izango diren trofeo horietatik izango duzu kutxunen bat. Nik uste denatik niretzeko ederrena, politena dela, plaka handi bat dago, Donostiko 6 ordu omenaldia egin zitenean, baino hori da, Gipuzkoako klub guztiak, eta baita ere, Oiartzungo handago, eta uste, gura dela niretzeko politenetako bat. Hori bat, zer suposatu zuen, seguru garai hartakoren batek gogoan duela, erregioka, lurraldeka jokatzen zen txapelketa hartan, Oiartzuarrez osatutako taldeak irabaztea, Estatu Espainiarreko lurralde osoei, herri batek lurralde guztien aurka. Nik uste beti aipatu izan duet, gure izan duzela saria politenetako bat, bian aiak lasa eta ni Oiartzuarrak, eta
Zoritxarez, hori ez du inorrek hautsiko, ja proba hori ez da egiten, baina munduan marka hori hautsitekoa badira, eta hori dira Peterson anaiak olimpikoak izan ziren, beak txapeldunak, gu bigarren, Oiartzunarek. Baina Oiartzun munduan kokaturik dago. Bueno, gauza asko esan daitezke eta hitz egin ditzakegu Txominekin. Urrezko danborra ere eman zizuen. Ez? Urrezko danborra? Ez dizuen eman. Ez uste. Baina Donostian oso... Plastiko zuetako da. Ez, urrezko danborra. Aipatu du, 79an. Gaina ez duke nahi izango egin. Ni ez Donostiarra baina esateko modu nola defenditu, gaurko nien nola nespinka behin. Ibili egiten naiz hastian laure bostaldiz, eta bakarra bat galdetzen baldin badira, uste ez de aquí, yo vivo aquí, pero no soy de aquí, laguntzea baldin badokat, emango dira, baina beti bukatu. Turra, buelta, giroa, Espainiako itzulian 12 etapa. Asko dira? Batzuntzako asko dira, bestetzeko gutxi. Ez, asko dira. Giroan etapa garaipenak. Turrean, ez irabaztearen penarik? Pena handia. Beti izan nuen etapa bat irazteo, eta gaina inguruna izan duenuna, uste, seguru nago, lehen guztian izan duzela. Eta, bueno, beste batekin aldeinta joan, eta berauniko mina batekin, eta Luxemburgokoa zan, beha, Schultz. Eta harrakila bat zuen, eta nik iragarretietzeko negarrez, ikusten nuen indarra banula turra bukatzeko, eta, bueno, garaiatan emantziaten hori dizikoa, eta gaur arte. Behitu, ze ondo? Aurrera? Baina urreko hori emantziaten hori, aurretik emantziaten. Txomin, bukatzen joango gara jendea ez da egin aspertu, baina... Etapa horren gaina esan nuke, bueno, momentu hartan behin nik gustora aldatuko nuen mendiko sarien gatik. Baina gero ikusi urteekin, jendea gogatzen dela, honek mendiko saria irabazitu. Eta askotan etortzen dira, bakar bat etortzen dira, bere bilobakin, eta honek mendiko sari irabazitu, eta beste zoztek eixo ere bai. Ez da hori garaipen hori bakarrik zure historial eta palmares oparo hortan. Txomin, ziklismoa txirrindulari bezala utzi zenuen, baina gero zuzendari bezala aritu zinen, nola sufritzen da gehiago? Txirrindulari bezala, zuzendari bezala? Erantzun azkar emango zaitut, ni zuzendari bezala hasi nintzanean, hilia ugari eta zaitun gado nuen. Eta zuzendari bezala, lortu dituzun garaipenetan, zein egin gelditzen zara? Bueno, nahi uste, badira, importantia, baina barrun sentimentu dinipien izan duzan Marinokin, Kataluniako Volta eta Donostiko Klasiko. Marino aipatu duzu, eta agian hori izan zen zu berekin gehien identifikatzen zinen txirrindularia? Igual feeling gehien lortu zenutena? Nik uste, egin izan, nire azken urtea eta bere lehenengoan izadutu ginen, eta gero tekan zuzendari bezala, eta gero baitara, horreakin, kajarroarekin tola, eta behakin egin esan, bian egin, baina Marinokin oso harremanak, askotan egitzen gabe, banaki guen zen nahi zuen bakotxek. Eta pentsa zer esan duen ez, orduan, orbean, Periko Delgadorekin, Espainiako itzulia irabazi zuten, da ez du hori aipatu, Marino aipatu du, Marino Lejarreta eta Marinoren garaipenak. Nik entzuna dut, karreraren bat, euskera erabiltzeagatik ere irabazi izan duzuela. Bueno, euskara hori gertatu zen uste eta histori berdea dela, Levanteko itzulia zen. Eta Esprinia, Elorriaga eta nik izan joan behari uste dit ikiratzea ukela. Eta epaileak nahi emantziaten, eta nahi emateko, eta Elorriaga nahi zen, honek izaiok, saurari, zuzendari ezan saura, eta izaiok, zer zen degen, eta no entiendo, no sé lo que dices, eta aztu intzian. Beste dene kendu izan dut, eta ustez irabazi, bat edo beste. Txomin, izan dituzun aurkarietatik, aurkariak beti txarrak izaten omen dira, zuretzat aurkaririk txarrena? Zuzan zuna uste aurkari asko eta
eta azkenean bilipin bukaeran denak lagunak. Idoloa? Zezu, Anketilekin korritu zenuen, Edi Mersekin korritu zenuen. Bueno, guetzeko hasieran otaino zen, nuzko otaino egin, baita ere, laguntza bantzigun lehenengo pausuak emateko, eta gero, historiala bezala duek gabe Edi Merse, baina nik izautu duet, behakin parte egin izan duet, Turrean eta hemen Ibarresan eta Anketil. Anketil. Bueno, jarraitu genezakeen, San Esteban guztitan, hemen. Baina, bai esan nahi dizuet, gaurkoa eta biharkoa bukatutakoan, erakusgai eta ikusgai izango direla Txominen oroigarri guztiak, sari guztiak, hemen, areto honetan. Eta bihar, festei hasiera emateko, Suziria, lasanaiek eta... Antxaferua. Nola esaten duzu, Oiartzuren lero nipi lantxaferua zian. Antxaferua. Suziria... Oiartzura, bereziak. Zumaian katxaperua. Eurek jaurtiko dute eta bihotzez festa zoriontsu batzuek opa nahi dizkizuegu eta hori festetan ondo pasa, baina datorren igandean afizionatuen lasterketa da hemen eta denak apuntatuak zaudete zerrenda pasako dugu. Zuk afizionatuen lasterketa hori San Estebanetakoa korrituko zenuen? Ja, zire bai. Eta hemen jendea ez da goatza, baina bi aldiz. Nolako karrera zen garai hartan San Estebanetakoa? Igual txutikan gorra, ez dakik gehiago, baki batia Andazarreteraino? Andazarretikan buelta eman, eta bakarrikan aietu nintzen, eta beste esprinean. Beste esprinean. Nori irabazi zenion? Izugarrizko memoria du, ikaragarria da. Hori ez? Bestela, esan ez dakit, eozein etapa eta gogoratzen da, sailkapena, nola jontzen lasterketa guztia. Urtiak eta izenak ez pesatu. Bai. Ez kasuik ez egin, honla da. Bueno, hau guzti antolatzen, jende askok egin du lana eta antolatzaien izenean, Laguntasunako Alberto Monroiri eskerrak eman nahi dizkiogu, esku oso importantea izan da antolakuntzan, eta Txomin, Lartaun elkarteak ere zuretzat badu zerbait, baina Oiartzungo txirrindulari zale guztien izenean emango dizu Jose Mari Beloki oroigarri bat. Ez dakit horiek ere gero utzi behar dituzun hemen? Horiek ez. Jose Mari... Trofeoa edo kopa eta plakak eta medailak eta historiaren gainez zen nuke. Batzuek, bai, nola esaten zuen, txio bat edo lenguan Euskadi Irratian mezu bat bialdu zuten, eta hau jaztu ez da astigarreko bat hola. Eta zen edo, trofeo horiek netzeko bilotzez oiarzun eskatu zen, buruak beste tokira. Baina, azkenean bilotzak agindu intzien, eta horrengetik da dozte, oiarzunen, eta oiarzunen naiz jaiotzez, eta oiarzunen naiz sentitzen. Zer gehiago esango dugu ez da? Eskerrik asko. Ekitaldia amaitzeko eta indako lana eta lortutako sariak eskertzeko, ohitura den modun, Olarriko ekain susperregik eta Enara Mugertzak orezko kontrapasa dantzatuko dizuete.
Argazki politxonekin bukatuko dugu ekitaldia. Eskerrik asko bertan parte hartu zuten guztiei, lartango txistulaiei, dantzaiei, soinu lanetan atxu zaztenai tartin jo denamo zinogotziai, eta zoi guztiai honea urbildu zaztelako. Jarraian, urteroko usadioei jarraituz, herriko tabernetatik ekarritako pintxukin luntxa eskainiko dizuegu. Mi esker denei eta gotu bihar arratsaldeko 8:00 sokadantza dantzatu ondorenin, Txomin Perurena eta Miguel Mari eta Jose Manuel Lasanaiek txupinazua botako dutela. Beraz, bertan ikusiko galakun, agurtzen zaituztegu. Ongi pasa festetan, gora Oiartzun eta gora San Estebanak.